tartea hartzea eta hobea izango dute badazpada. Mikel Landa atzean. Mikel Landaren maillot horia atzean da. Sebastián Henao errimo gogorra ari jartzen. Horregatik ez da inor eraso egiten ausartzen. Hino bestez, eskaitarrek, Henao, Sergio Luis Henaoren aukera lehen etxe dute. Argi dago. Bai, garbi dago. Errepideak ala erabaki du. Errepideak erakutsi du Sergio Luis Henao. Ez daudela, alegia, Mikel Landaren zain egoteko asmatan ez daudela. Landa bera pixka bat atzeratu da, eta horren bestez, eta garbi izan zuten, beraien hasierako. Arrera basmo hori zela. Berbaek eberritzea aurratzen ari da. Begira, badazpada, aiako azken zuten gunea zein ondo antolatuta, esiek eta sokatxo jarrita, txirrendularien segurtasuna bermatzuz, eta mundu dutiek ere ondo ikus dezan, baina hor sekulako aldapatago, begira nola gelditu diren. Aurren direnak sartu dira. Begira nola gelditu diren, Fermin. Carlos Verona eta Mate... Hor, bate atzerago hemen... Timberlens ekau ezagutzen dugu, horatu Mikel Landak... Eta Beronari garapena falta zaio, Beronari garapena falta zaio. Lasterketa buruan zen eta garapen faltagatik orain, zertxo baita atzeratu eginda. Atzegoak ere hemen dira, eh? Mate bera ere larri da biralda, patera ezin da. Han petili... Behar tutatenak ere, eserita... Gendetz azkeneko metro betan hor dago, sekulako aldapa dago hor, sekulakoa gainera. Talde nagusia gainean orain, talde nagusia nik uste zagon buru horretan, Henao. Henao bera. Henao, Sergio Luis. Bira, irriste egin dio batean. Atzeko urpilak irriste egin dio. Alberto Contador ondoren, nahiru ere bai. Purito, Berbaeke, Pinot, Rui Costa, Aru. Begira Henao, hau zatitzen ari da. Eta Mikel Landa gaur ezin du, Fabio Aru ere ondo. Quintana eta Contador parez pare. Alberto Contador betetzen ari da, nahiru Quintana garrapatu egin du. Nairo Quintanak, Alberto Contador. Eta Contador aurretik, Sergio Luis Henao dute. Aiako... Purito. Aldapa maieran. Hor da Kelderman, hor da Berbaeke, Fabio Aru, Pinot, Gessi Samuel. Samuel, Reichenbach, Kelderman, Barrenbangil, Adam Yates. Homeria, begira nola, hemen bai igitaia bezala okertuta doazela txirrendulariak. Bizkarka. Gainan dira, aurrenekoa gainan dira. Tarterik ez dago, eh? Ikus... Oso txikia. ...kizuna eta ikusgarria azkeneko aldapa. Ez danak elkartuko dira. Oiek ia danak elkartu egingo dira. Eta Usabiaga, igoera garbia. Garbia. Garbia, hau nahi genuen. Eta oso ondo antolatua, Fermin. Oso ondo antolatua. Ez dago, igoerarek inon, hain ondo antolatua. Landa, huistu gaur, Mikel Landa. Ia, geratzen diren kilometroetan. Lortzen duen aurrekoekin bat egitea Mikel Landak. Baina honekin... Elmugaratu horreti beste koskatxo bat dago hemen. Eta honekin gainera ja uste dut... Bai, argi dago. Errekoren kontrako saiorako eta etzaiola konfiantzarik editzen. Eskaiko dizona ja gaurkoaren ondoren... Argi eta garbi. Eta Mikel Landak erakau aurreratu zuen. Egun batean ondo ibiltzea gauza bada, egunero ondo ibiltzea ja zailagoa da, aldez aurretik nahikoa lasterketa egun, nahikoa entrenamentu... Gorputza zailduta ez dagoenea. Henaoren bila doaz, Contador eta Quintana. Juan Beharko. Eta... Alberto Contador eta Nairo Quintana itzuli irabazteko gizonak. Purito sartu ezinik. Hemen Henao. Peronarekin eta Tim Bellensekin. Eta Henao kere badazpada, Fermin, abantaila behar du azken erlojuaren kontrako zorian gaizki ez abiltzen. Baina bi aldiz lider izan da, behera egin izan du, eh? Uste dut oroitzapen hori ere hor daukala. Erlojuaren kontrako saioan beti ondo ibilegatik pot egin duela, liderza kendu egin diotela kolombiarrari. Hemen nagusiko indartsuenak Sergio Luis Henao, Nairo Quintana, Alberto Contador, iesaldikoa Tim Bellens, etikseko gizona Carlos Verona, iesaldikoa da baita espainiarra. Hori pentsa behasainen 2013an Nairo Quintana kendu zion azkeneko erlojuaren kontrako saioan elastiko horia eta iaz gauza bera gertatu zitzaion Puritorekin horraian gertatu zen, beraz oroitzapen txar hori egor dituela alegindu behar du aldela azken erlojuaren kontrako saioa alik eta tarterik handienarekin ailegatzen. Alegintza egin du. Eta erakutsi du indartxua goiti dagoela. Erlojupekoan jetxiera gestakit ez dut den... Gehiago erabeki da urtean iguerak baino. Arrateko jaitxerak
Etzait gustatzen erlojoaren kontrako saiori. Etzait bat ere gustatzen erlojoaren kontrako saioa. Lehen mailako mendate bat, nere ustez, ezin da gaitxieran jarri erlojoaren kontrako saioa. Egutegian ez da gorrelakorik beste inongo probetan. Eman beharreko jetxiera, pago eta aldera, lehen jetxi duten berbera. Eguneko iesaldiari jarraipena emanez, lasterketa buruan bakarrik orain etik skuik estepeko Carlos Verona. Carlos Verona, saikapen nagusian, 5:14 dago. Beire, erasoan Timbelens, erasoan. Timbelens egeztu lagunina inon. Timbelens egetapan nahi du. Beti erasoan dabil, gaur behintzat, beti erasoan dabil. Eta hor gaurko hiru gizon indartsuenak, eh? Urren ez urren. Henao zalantzarik gabe eta gero Nairo Quintana eta Alberto Contador biak parez pare. Purito gertu izan dute baina ez da sartu purito. Betesiago ailegatu da gailurrera eta hauek jarraipen eman diotenez bete-bete eginda gelditu. Ezin auspoari buelta eman da, hori gertatu zaio. Justu, zuen guzti eman da ailegatu da gailurrera eta besteak gelditu izan balira sartuko zen, baina jarraitu egin dute eta lertu egin. Konta horrek eta Quintana jo beharra zeukatean, aurreti baitzuten Sergio Luisenao eta... Horrek, egoera horrek, kontatu du gaur Joaquin Rodríguez. Haze planta bizikleta gainean. Carlos Verona. Esan dizugu, aurten Kataluniako boltan inoizko mailarik onenean ibili dela Carlos Verona. Ez daukat arterik galara, 6 segundu hor, gero falta dena kontutan hartuta, azken aldapatxo bat ere falta baita. Eta indar desberdintasuna ondi xamarra ikusi dugu ies egin debili diren Timbelens eta Verona eta Alberto Contador, Nairo Quintana eta zer esanik ez Sergio Luisena horren artean. Eta euria, etapa bukatzeko euria. Hemen jetxiera honetan, hain arriskutsu, hain sigizagatxu izan da, Samuel Sánchezek ere txistu batean beharko luke atzetik aurrera. Ondo kokatuta sartu da, jako azken igueran, baina gero atzera egin du Samuelek. Begira, ze bizikleta gaineko itxura. Rodatzaile peto-petoa da. Besoak, 80 graduko tolesturan. Itxura paregabea. Horra atzetik aurrera, Katuxako bat heldu da, Fermin. Katuxako bat heldu da. Baina ez du ikusi nor. Katuxako aurreratu dena lehen purita izan da, jako... Hauek elkarren markaketan. Hauek elkarren markaketan, beraz ez dut uste purito denik aurreratu den hori. Purito balitza hauetako norbaitek mugitu behar zuen. Samuel hor, Samuel Rui Costa! Arure bai, eta... Gesin eta Kelderman. Gesin eta Kelderman, Pinot, eta hor dator purito. Hor dator purito. Gura Txerneski edo Simon Espilak irutu zait. Espilak irutu zait, eta Espilak eguraldi txarrarekin oso ondo ibiltzen den gizona da. Txerneski uste dut. Tipo fizibo Jansson ero da. Habe denak elkartuko dira, seguras. Mailot hori atzean geratu da gauratu Mikel Landak. Gaur ezin izan duela honenen aldamenean amaitu aiako igoera. Beste zeikapen nagusian aldaketa izango dugu. Kelderman oraingoz aurrekoekin bat egiteko aukeran da. Kelderman sartuko balitz, bera izango litzateke maiotoriaren jabe. Horrek uste dugu, Hesinkekin batera, inguratzen ari zela. Buruan Carlos Verona bakarrik. Eguneko iesaldia elmugara eramateko alegin betean Carlos Verona aurrena seikotean eta orain aiako igoeran bakarri geratuta hemen segitzen du. Dan Martinek garrastatxuko elmugan utxe egitearen ondorioek dirauek askatasuna eman diote bai Brambilari eta baita Carlos Veronari ere iesaldietan murgiltzeko eta begiramen fruitua. Dan Martin ondo ibili baliz, seguraski zailkapen agosia hobetsuko zuten eta ari laguntzen egon beharko zuketen guztiz lotuta pelotoi barruan ari babes ematen. Hori, alperrikakoa denez, Dan Martin sasoiko ez dagoenez, askatasun eman diete, iesaldietan murgildu, eta protagonista bilakatu da Carlos Verona. Oite irurtego Espainiarra, Burgos BH-rekin egintzuen debuta 2011an. 2013an ailegatu zen Lefebreren taldera. Beraz, laugarren urtea du, aurtengoa.
Etiz Quick Stepen Iaz Espainiako buelta hogeita bederatzigarren bukatu zuen. Bere bigarren buelta izan zuen iazkoa. 2014an ere egin baitzuen buelta. 76. postua izan zuen Madrilen. Garaipenik ez du. Gaztea da, orain 23 urte baino ez ditu. Gaztea da. Lau azaron, beteko ditu. Garaipenik ez, baina garaipena lortzeko merituak egiten ari da. Egin ditu, Kataluniako boltan. Eta itzulian aurreneko agerraldia du, eta agerraldi txalogarria ari zaigu eskaintzen, Carlos Verona. Zoragarria da bizikleta gainean daraman egokiera. Zoragarria benetan bere planta eta zeinen ondo egokituta bere bizikletara. Eta Etix Quick Step bezalako talde batek. Hemen Dani Navarro, Tim Belensekin inundik ere Fermin. Edo ez da Navarro. Mate da hori. Lehen iesaldian zikoanak. Dejamos, José Ángel Mate eta Tim Belens. Beraz, lehen da biziko hiru postutan, iesaldien ibili dira hirurakoaz. Zergatik, beraien artean favorito nagusiek askoz ere gehiago markatzen ari direlako eta hauek salkapen nagusian zereginik ez dutenez, beti ere errazasun gehiago dute aurrera egiteko. Argi eta garbi, markak eta zorrotza ari dira zartzen, Kontador, Nairo, Quintana eta batez ere Sergio Luisenao. Sartu diren beste guztiekin batera jakina. 17 segundo goratu Orion beste aldapatxo bat dutela. Autobus inguruko biribilgunetik nahi baino luzeagoa. Orain urrena etapa amaitu zenean bezalaxe, Joaquin Rodriguez irabazi zuenean ere, gaur bezalaxe. Aldapatxo hori txankako aldapa igota. Etorri ziren helmugara. Bai, luzea, nahi baino luzeagoa. Orain Zudugaraiko gainean dira. Beti Orioko gainean esan zaion Zudugaraiko gainean. Oriora doan errepidean honen bestez. Hemen orain zaila izango da pelotoian, honenen pelotoian zaila izango da kontrolana inork egitea. Inork ez baitauka taldekiderik. Horregatik da txirrendularitza orain askoz ere ikusgarriagoa mugimenduek fruitu eman dezaketelako. Ez dagoelako talde bat pelotoia eta iesaldi saiakera horiek lotu ditzakena. Inork ez dauka ordezkariri. Begira nola doan dena zatikatuta. Laugarren maillot gorria saldu da, gorria edo gorrizka behintzat ez dakit, Samuel Sánchez edo izan litekeen. Ja, ikusten dugu. Hemen lasterketa burua, Carlos Verona. Bizikleta zale bat aurrera dugu. Eta uste dut lasterketan erretiratutako txirrendularien bazela, Bai, uste dut kajarroaleko norra izela. Uste dut. Aldapa bera, errapide zabala, zoruna, bustia dago, baina, beno, Pino. Aru eta Tibo Pino. Aru eta Pino. Habek, atzetik aurrera egiten ari dira, baina aurrerago dira Luis Ángel Mate eta beste Tim Belens. Hauek favorituen tropeletik ies egindako bigizon dira. Ez dakit dagoen aurretik beste bakarra. Beste bat ere badago, Fermin, beste bat ere bai. Iru behintzat badira. Baina begira nola zatikatu den pelotoian kontrolana ezarriko duen talde eta almenik ez dagoelako. Hau da ikusgarria. Kontrolanik ez dagoenean, kontrol ezarri zindenean sortzen diren mugimendu horiek pizten dute lasterketa. Beno, horrela llegatuko balira, Pinotek jantziko luke, maillotoria. Azken lau kilometroetan sartzear, lasterketa laugarren etapa, Orioko etapa. Buruan Carlos Verona gainean, Mate eta Tim Belens, hau da! Lasterketa burua, 21 segundo. Esan bezala, beste aldapatxo bat daukate, Tibo Pinot eta Fabio Aru. Aru ere piztu da, zertxo baite. Aru ere protagonista zuten ari da. Hena ipatu dugun gizona hor dute aurrean. Ez daki Samuel ez dut den. Nik alagin dut. Ea gertuxeago ikusten dugun, burrutetik, kolore gorrizta, bai Cofidisek, bai BMZek, bai Lotok, bai baitute. Eta harrapatu egin dute, Tim Belensek eta Matek harrapatu egin dute. Elkartu dira berriz ere, eguneko iesaldikoak. 6 izan dira, 3 lasterketa buruan. Horain nor konpondu hemen, Tim Belensekin. Beno, usadean, azken aldapatxa daukate. Azken aldapatxa daukate, jotzeko.
Baina nor konpondu orain, nor konpondu orain Tim Bellen sekleno iesaldian egindakoa egin eta gero. Nor konpondu berarekin. Luis Angel Mate. Beronare bete xamar Carlos Marroda. Verona eta Tim Velens. Eta hemen Mikel Landa. Hemen Mikel Landa. Mikel Landak behar bada bere ikusko du azkeneko aldapa nola pasatzen den. Hor dago koska. Simon Yates ere pasada. Hor mole matzean. Eta azkeneko aldapa honetan ere erasoak izango dira. Azken aldapa honetan ere erasoak izango dira. Velens. Velens. Zean, seguraski Sebastián Henao hariko da tiraka. Seguraski. Amar segundo. Hauek garrapatu dituzte. Tingo Pino eta Aru bintzat lotu dituzte. Hauek horak txalapazten. Aldapa horaztear. Eta horrela gelditu ezkero. Badoa Verona berriro. Badoa Carlos Verona eta Tim Velens. Bere atzetik. Eta matekere horre utxi nahi die. Haze sesio ben artean, haze sesio ben artean. Ireun egiten du gainera Beronak, baina baita bestek ere. Ez dago desberdintasuna hundirik, ez dago batere alderik iruen artean. Kroitzik erremen atzean. Rui Costa gurpilan duela. Hautsi egin edo Alberto Contadorre, zerbaiten itxaropena badu. Kelderman, nagusiko bigarren aurdator. Arrapatu dituzte, Fermin, arrapatu dituzte. Indartsuenak lasterketa buru orain. Buenako, 2 kilometro eta 300 metrora amaitu da eguneko iesaldia. Roman Kreutziger, Rui Costa, Kelderman. Erne Keldermanekin ikusi baitu Mikel Landa elastiko horieri eusteko zailtasun handiekin dela eta bera gaur elastiko horieri jantzi lezakera beraz Loto Jumbo taldeko gizonak ere mugimendu osor lezaketa bera. Badoa. Wilco Kelderman bera eta kontador orain bila. Pinot eta kontador. Eta atzetik, oso atzetik, Sergio Luis Henao kokapenez oso gaizkizikoa. Hemen Mikel Landa, ordo maiotoria. Maiotoria, ezina maiotoria. Gaur sufritzen ari da, benetan sufritzen ere. Ia lasterketa buruan, Wilco Kelderman. Eutxe egiten dio Keldermanek, arnaza luzeuka da, eutxe egingo dio gainera. Alberto Contador, Samuel Sánchez, Sergio Luis Henao ere bai. Quintana pikin bat atzerago, Contador orain, Contador. Jarraipen ematen errimo aldaketari, Henao errez dator. Garapen oso luzearekin gainera, eta uste dut kontraera zari ekingo diola gainera, Kolombiarrak. Hortxe gurpilean sartu da. Contador Henao, pikin bat atzerago Samuel Sánchez. Gutxi falta da gainerako, gutxi falta da. Henao gurpilean, Samuel aldegatu da. Oren Samuel Sánchez. Eta kontador bera erantzuten, Samueli. Erantzuna hiri behintzat. Urpila ezartzeko batera eta bestera. Samuel bikain Sánchez. Bikain Samuel. Lasterketa oso, begira, ja, gailurrean dira. Eta ernek etxieran honek abantaila duelako. Bestea baino, jaio guada teknikoki Samuel Sánchez. Ez dago bihurgune txarrik. Baina erne, gizon hau bera harrapatzea koste egingo da eta. Eta aleginak egiten inor gurpila ardez zizaion, batera eta bestera mugituz, jarri da aizearen kontrako posizio egoki horretan. Azken kilometroa, Hemen bihurgonerik ez dauka. Bera abilezia tekniko erakusteko bihurgonerik ez dauka. Nere etapak irabaztako da, Samuel Sánchez Euskal Herkoitzulian. Azken bihurgunea da, 300 metro faltan dagoen azken bihurgunea da txarrena. Ura bestea baina azkarrago hartuko du Samuelek. Eta ernean, orain urrena David Herrero erori egintzen eta. Etapa dauka esku eskura Samuelek. Argi azken bihurgunea, laister da eta. Argi azken bihurgunen aurrena sartzen badima da, hortxe hortxe biliko da eta gainean da. Samuel Sánchez, buruan. Eta bustia dago erne hor. Bargilbigarren, Rui Costa. Hor dira Henao, Quintana hor da, Hessink. Ia Samuel. Hortxe Mikel Landa ere. Eta ea epailek ere ze agintzen dute. Hemen Samuel. Samuel Sánchez. Oite, hemen zortzi urteko asturiarra, barren Bargil, Rui Costa. Bederatzi segundura dago. Dofinen irabazitzen bere azkena 2013an Samuel Fermin, Samuel Zatorioko etapa Samuel Rui Costa Bargil Samuel entzat etapa Guillermoz gero Zora garri etapa maiera hor Mikel Landa eta denbora bederatzi segundura dago laugarren postuan Samuel Sánchez
Koa eta abilezia teknikoa uztartuta lortu du garaipena. Denbora bera, Samuel, Rui Costa, Barguil, Villermoz, Henao.